Hasiko gara nahi dutu gazten. Bueno, 20 minutu eman dizkigute, kapaza garen. Bueno, aieraldeak intzen faktoria, horre, tituluan ere uste jartzen zuela, metamorfosi baten kronika, pizka bate, ba, euskara sustatzeko helburua zuen eta euskarazko komunikabidea gure eskualdean sustatzea helburu zuen elkarte txiki bateatik, ba bueno, orain pizka bat ikuspegi integralago bat duen euskalgintzako kooperatiba bat ba, zergatik bihurtu garen eta zein den pizka bat gure hizkuntzaren bizi berritzen egiten dugun apustua edo planteatzen dugun lan filosofia, ez? Alde batetik eta pizka bat sintetizatzeko aldaketa horren zergatia edo pizka bat gure proposamena da gure proiektuak eta euskalgintzak hiztunek eta pertsonek, osea eta hiztun komunitateak bizitzeko behar duen esparru guztietan bizitzeko behar duen ekosistema osatu behar dugula balio eraldatzaile batzuen arabera, ez? Eta bizitzako esparru guztietan egin behar dugula hori. Pizka bat proposatzen duguna da euskalgintzak euskaraz egituratuko diren alternatibak eskaini behar dituela eta ezkerreko ikuspegi batetik norbanako baten eta komunitate baten ba beharrak asetzeko, ez? Eta pizka bat baliabide hoiek edo proiektu hoiek, ba bueno, elkarrekintzan jarri behar ditugula eta nolabait euskararen komunitatea gure eskualdean ba modu horretan alduntzeko eta boteretzeko, ez? Eta pizka bat gero botere hori nolabait bai jendartean eragiteko artikulatzea. Pizka bat euskalgintzako proiektua izateko ezaugarri arraro bat dugu dela ez dugula hizkuntzaren banderarik egiten, ez? Nolabait gure inkietude sozialak eta pertsonalak eta kolektiboak asetzen saiatzen gara eta hori euskaraz egiten dugu. Euskalduna garelako, naiz eta euskaraz bizi nahi dugulako, eta naiz eta bueno, ba eskualde nahiko erdaldun batean bizi garen eta ba euskararen arnazgunen periferietatik hitz egiten dugun, ez? Pizka bat proposatzen duguna da bazterretik erdigunera ekartzena eta nolabait euskara izatearena edo izan behar dela bazterreko borroka horien ba bilgune eta ari bihurtzen, ez? Bai feminismoarena, bai elikadura burujabetza lantzen dutenena, kultur sortzaileena, hezkuntza eraldatzaile bat planteatzen dutenena eta beste, ez? Eta batez ere pentsatzen dugu euskarari balio erantzi bat eman behar zaiola, belaunaldi berriek baguk izan dugun ba identitate sentimendu hori edo pertenentzia sentimendu hori ez dutela hain erraz garatuko, akaso guk belaunaldi zaharrokoak bai izango dugula, baina euskarari beste balio bat eman behar zaiola belaunaldi berriek benetan atxikimendu bat izan dezaten hizkuntzarekiko, ez? Eta balio hori planteatzen duguna dela ba, euskarak mundu berri baterako bide baterak utzi behar duela, tresna bat izan behar duela eta hori dela ba hizkuntzari eman behar diogun balio erantzia, ez? Euskarak balio behar du ondo bizitzeko, filosofia horri erantzun behar dio, funtzio eraldatzaile hori eman behar diogu, pizka bat ba funtzio identitario utz horretatik haratago joateko, ez? Modu horretan hizkuntzari ba erakargarritasuna eta funtzionalitatea emango diogulakoan belaunaldi berrien berrientza aurrean. Ze galdera hau importantea da, zertarako balio duen euskara gaur egungo bizimodu garaikidean eta gu proposatzen duguna da euskarak balio behar duela, ba bizitzeko pertsona batek edo komunitate batek behar duen behar guztietan, ez? Pertsona batek behar du jan, behar du lo egin, behar du lan egin, behar du kultura, behar ditu lagunak. Eta pizka bat euskarak eskaini behar dizkiela alternatiba eraldatzaileak gauza guzti horiek eskaintzeko, ez? Elikatzeko, komunikatzeko, bizitzeko, etxe bizitza topatzeko eta esteko balio behar duela euskarak, ez? Eta balio behar du ondo bizitzeko, ez? Eta balio behar du ere bai erdarak gurean eskaintzen ez dituzten gauza horiek eskaintzeko. Eta pizka bat proiektuaren metamorfosi horren sintesian dagoen refleksioa hasieran azaldu bezala, ba nola pasatzen gara irabazi asmori gabeko voluntarioz osatutako elkarte txiki bat izatetik euskarazko komunikabideak sustatu nahi dituena
ba, banketxe bat egin nahi izatera edo etxe bizitza blokeak eraiki nahi izatera, ez? Zergatik egiten dugu aldaketa hori. Ez naiz gehiegi luzatuko, sortu ginen duela 11 urte, irabazi asmorik gabeko elkarte bezala, Aiaraldea Komunikazio Leioa proiektu nagusiarekin. Oso modu berezian egin genuen, gure eskualdean inoiz ez zelako egon ba, euskarazko komunikabideen tradizio bat. Orduan jende askoren ekarpen txiki asko lotuta, ba, lortu genuen aiaraldea.com zena bere garaian, eta gero aiaraldea.eu izango zena martxan jartza, ez. Nola abiatu genuen proiektua guretzat oso importantea izan zen, auzolanean egin genuelako, ekarpen txiki asko josita, eta militantzia edo parte hartze eredu berritzaile, orduko orduan behintzat berritzailea zen batekin, ez. Norberak gustoko duen hori egitea bakarrik eskatzen genion, norberak nahi zuen tamainan bakarrik ematea, hilean behin ordu erdi baldin bada, ordu erdi hori ematea albidetzearena. Hasegarria eta bizigarria izan behar zuela egiten zuen lanak, niri argazkiak egitea gustoko dut, niri diseinatzea gustatzen zait, niri idaztea gustatzen zait, eta pixka bate egiten zuen horrek bizipoza eman behar ziola planteatzen genuen. Eta gero koordinazio aldetik ere ez genuen bilerarek egiten, intranet bidez funtzionatzen genuen, hor bere lana utzi, hartu, bere ekarpenak eta beritziak eman. Modu horretan albidetzen genuelako, ba bueno, ez pertsona batek gaueko 12etan baldin badu ekarpen txiki bat egiteko aukera, ba bueno, modu horretan bazegoela ganako egiterik, ez. Eta bueno, hor garapen bat egon zen, ez naiz asko luzatuko, Aiaraldea guk lan egiten dugun esparroa duela 11 urte existitzen ezen eskualde bat zen. Lagunek esaten dute konstrukto bat egin dugula, ez? Guretzako Aiaraldea delako, Arabako kuadrilla politikoa osatzen duten bost udalerriak, Laudio, Amurrio, Artziniega, Okondo eta Aiara herri, baina gure inguruan bizi dira beste lau udalerri bizkaitar, harreman soziologiko eta naturalak Aiararekin dituztenak, ez? Orduan guk korpustu genuen eskualdea eta lantzen dugun eskualdea, dira bost udalerri arabarrak eta lau udalerri bizkaitarrak, direna Urduña, Arrankudiaga, Arakaldo eta Orozko. Bai, nindik gertuago dagoen hori. Eta egia da, komunikabideak sortzen 10 urte pasa ditugun ez gero, komunikabideek badutela errealitateak sortzeko gaitasun hori, eta nolabait errealitate hori Aiaraldea eskualdea izaera honekin ba, sustraitu egin dela, ez da gaur egun musika talde bat sortzen da edo plataforma sortzen da eta Aiaraldekoa da, ez? Eta ba, egitura administratibo politikora bakarrik mugatzen. Eta bueno, hor komunikabidean lehenengo bost urteetan, ba, aiaraldea.com, ero aplikazio batzuk, internet bidezko irrati bat, eta bueno, pizka gure txikian eta modu voluntarioan, eta baliabide askorik gabe, jende gero eta gehiagoren ekarpen txikiak josten, ba, bueno, hor garapen bat egon zen, ez naiz gehiegi luzatuko. Eta bost urte bete genituenan, bueno, mugarri esan zela esaten dugu, guretzate eredu eta referentzi ezinbestekoa den argia astekariak merezimenduaren argia zaria eman zigun. Eta bueno, izan zen mugarriko temporal bat, eta planteatu genuen zen, bueno, bost urteko ibilbidea baloratu egin behar genuela, eta hurrengo bost urtetan non egon nahi genuen hasi behar ginela pentsatzen, ez? Eta Aiaraldea 2020 deitu genuen gogoeta estrategiko bati ekin genion, ez? Orduan nahiko futurista zen, 2015ean, ba 2020 esaten zenuen eta bueno, zaurruti geratzen zen kontu bat zen eta jadanik iritsi gara, pasa gara eta bueno, kadukatu egin zaigu gogoeta eta orain beste gogoeta berri bat egin beharko dugu, ez? Baina pizka bat oso gogoeta luzea eta sakona izan zen guretzako urte terdi iraun zuen, 100 lagunetik gora inplikatu ziren gogoeta horretan, komunikabide herritar horretan parte hartzen zuen jende guzti hori eta estrategikoa zela horrela gidoietan banatuta nabarmentzen dugu, ba gure refleksioa iritsi zelako, ba hori ez, gure eskualdeak behar zuela ginekologia zerbitzu hon bat, behar zuela ospitale bat, behar zuela unibertsitate bat, behar zuela banketxe bat, eta hoe gauza guztiak euskarak ekarri behar zituela gure eskualdera, ez? Pizka bat eskualdearen premia komunitarioak zeintzuk ziren identifikatu eta euskalgintzatik euskaraz egituratuko ziren proiektu horiek ekarri behar genituela gurera, ez? Nolabait refleksioa izan zen, bost urtetan komunikabidearen bidez lortu genuela hizkuntzaren bizi berritzan ekarpen aktibo bate egitea, baina ez zela nahikoa mugatzen ari ginelako erdaraz bizi zen eskualde baten berri euskaraz ematera, ez?
Orduan etxela nahikoa egiten genuen lana baloratu genuen eta euskaraz egituratuko ziren realitate berriak bizitzako esparru guztietan sortzea planteatu genuen, ez? Eta gainera realitate horiek eraldaketa sozialaren perspektiba batean kokatu behar genituela, ez? Euskarak helburu nagusiena, euskarak gure eskualdean hegemonia lortzea izatean, ez? Bizio bate zehaztu genuen, misio bat, gogoeta estrategiko guztietan bezala, ez naiz asko luzatuko, gure balioak ere zeintzuk ziren zehaztu genituen, tokikoa ginela, komunitarioa ginela, eraldatzaia ginela, eraikitzaileak eta librak, eta nabarmentzen dugu beti eraikitzaile izaera hori, eta saiatzen gara ez horren beste gustoko ez ditugun gauzaetan zentratzen, baizik eta gustoko ditugun realitate horiek sortzen, eta gero gure askatasunean, ez? Osea, bai ekonomikoki eta bai politikoki gure independentzia izatean, ez? Gogoeta horren ondorioz, planteatu genuen ordura arte bakarri komunikazio eta hizkuntz normalkuntza lantzen zuen elkarte horrek, hori pasatu behar zela bizitzako esparru guztiak lantzera, ez? Eta euskaraz egituratzera proiektuak, komunikazio eta hizkuntz normalizazioan aparte, hezkuntzan, elikadura burujabetzan, feminismoan, ekonomia sozial eraldatzailean, kultur sorkuntzan, identitate komunitarioan, askitasunean eta berrikuntza eta garapenean, ez? Eta normalean gogoetak egiten direnean, gero helburu horietara iristeko ze baliabide behar ditugun zehazten dugu, eta zentzu horretan lau baliabide nagusi identifikatu genuen 2005-2006 urte hartan, izaera legal berri bat hartu nahi genuela, elkarte irabazi asmorik gabeko elkarte izaera ahulegia zela horrelako tamainako apustu bati heltzeko, egoitza sozial publiko bat nahi genuela ireki, orain jadanik ireki duguna, faktoria dena, nolabait proiektu guzti horien epizentro eta bilgune izango zena, diru gordailu bat behar genuela, benetan errealitatea aldatzen ari ekin nahi bagenion gauzak diruarekin ere aldatzen direlako, eta beraz diru gaitasuna behar genuela izan, eta denbora gordailu bat ere behar genuela, ez? Betidanik voluntarioen ekarpen aktiboan sustengatutako proiektu bat izanik, planteatzen genuen zen jende gehiagoren ekarpen voluntarioak behar genituela, ez? Erabaki genuen elkarte hori kooperatiba bihurtzea, irabazi asmorik gabeko gizarte ekimeneko kooperatiba bat gara gaur egun, eta erabaki genuen kooperatiba bihurtzea benetan bertan lanean geunden pertsonak edo lanean egongo ziren pertsonak ere beraien bizi proiektu bihurtzeko euskal gintzatik eta eraldaketa sozialetik plantatzen genuen proiektu hau, ez? Hau hemen ez naiz luzatuko. Orduan entitate bakar bat osatu genuen, irabazi asmorik gabeko erabiltzaileen kooperatiba hori, eta helburua bizitzako esparru guztietan euskaraz egituratuko diren alternatiba eraldatzaileak sortzea izaterena, ez? Hemen filminaren batzuk alde egin dute. Bueno, kooperatiba pixka bat berezia da, ditugulako gaur egun 500 familia edo bizikidetza unitate dira bazkide, ditugu bazkide erabiltzaileak eta beste alde batetik ditugu langile bazkideak. Eta gure kooperatiban erabakimen partekatua dugu, erabakimenaren erdia familia horiek dute, bazkide horiek dute eta beste erdia langileok dugu. Baina badugu arau berezi bat, dela edozein erabaki hartzeko ez dela nahiko erdia gehi bat, baizik eta langileen erdia ados egon behar da, eta familioien erdia gutxienez ados egon behar da. Eta arau hori zehaztu genuen, inoiz ez dadin proiektu sozialaren helburu aldatu, ez? Langileon interes partikularren gatik, ez? Kontua gaizki doaz, dugu kobratzen, eta abeste erabaki batzuk hartzen ditugu, igual proiektu sozialaren kontra doazenak, ez? Eta gaur egun, kooperatiba izaera hori hartzen dugu. Bizka bat helburu horretan segita, kooperatiba bihurtu ginen, eta bigarren urratu ezela egoitza sozial publiko hori planteatu genuen egita, ez? Eta gaur egun ja realitate bihurtu da, maiatzaren 15ean ireki genuen faktoria, 750 metroko espazio bat, horre diru askoko inbertsioa egin genuen, bai erosi egin genuelako pabiloia eta reforma gure kabuz ere ordaindu genuelako, erabaki genuelako ere bai, ez genuela instituzio publikoen inolako dependentziarik nahi, eta gure az izango zen tresna bat sortu nahi genuelako, eta modu horretan egin genuen, ez? Eta pixka bat faktoria gaur egun gure kooperatibak lantzen dituen proiektuen islada da, ez? Lau ardatz nagusi ditu, ekonomatu bat du, elikadura buru jabetza
lantzea helburu duena, eta ekonomato hori denda bezala funtzionatzen du, egunerokoan irekita dago, herri bazkariak, kateriak eta horrelako kontuak egiten ditugu agroekologiaren printzipioei jarraituta, eta faktorian bertan ekonomatori dago lotuta sukalde eta kantina bat, ez? Pizka bat otordo agroekologikoak eskaintzen ditugu hor, nagusiki kulture eskaintza dugunean, gero aurre eta familientzako gune badago, hezkuntza proiektu bat dugulako, kokoriko duena izena, eta pizka bat balio eraldatzaileen arabera aurren aizialdia eta hezkuntza eta hezkuntza lantzen dituena, eta bueno, faktorian bertan ere badira espazioak horretarako, eta eskolaz kanpoko jarduerak, unitate didaktikoak, udalekoak eta horrelako kontuak egite ditu, ez? Faktoriaren beste ardatz bat kultura da, kultura holtza badago, eta pizka bat kultur sorkuntza eta kontsumura bideratzeko asmoa dugu, gainera faktoria bakarrik euskararen arnazgune bada, euskararen holtza bakarrik da, eta Euskal Herrian uste dugu ez dagoela euskaraz bakarrik programatzen duen bestelako holtzarik, eta gero daude, bueno, ba bulegoak eta espazioa ba osagarria, ba taberna, sukaldea, kamerinoa, bilera gelak eta kanpo espazio. Hau da pizka bat faktoria izango zena proiektatu zuten arkitektoek, eta bueno, behin obra bukatuta, ba bueno, gure harridurarako ba infografiaren nahiko antze hartu du eta nahiko berdintzu dago espazioa eta oso erabilera anitzerako prestatu dagoen espazio bat da. Ez naiz lotuko argazkiak erakustera, irailaren 6tik aurrera berriz irekia dago eta hemendik oso gertu Laudion eta badago. Eta hau da pizka bat nolabait, bueno, hau ikusten da hobeto. Gaur egun aieralde ekintzen faktoriaren barruan kudeatzen ditugun proiektuak, komunikabide bat dugu, paperezko 15 ekari bat lantzen dugu, bertan, ditu bat, bosko. eta webune bat ere badugu, eta orain ikusentzunezkoetara jauzi bat eman nahi dugu. Beste eragile, eskualdeko eragile batzuekin aieraldeko euskalgintza kontseilua sustatu genuen, hizkuntzaren normalizazio hutsean aritzeko, eta hor 42, orain 45 entitateek parte hartzen dute modu eman komunean eskualdean hizkuntza bizi berritzen. Hezkuntzaren esparruan, lehen esan bezala, kokorikoren proiektua dugu, elikadura burujabetzarenean ekonomatuan, gero komunikazio zerbitzuak eskaintzeko enpresa bat genuen bere izaeran, kooperatiban integratu zena, eta bere helburu nagusia ditugun komunikazio gaitasunak dirua lortzeko erabiltza da, eta hor itzulpen gintza, interpretazioa, diseinua, maketazioa, erakunden komunikazioa eta beste lantzen ditugu. Feminismoan borbori elkartea dago kooperatibaren barruan, eta pizka bat eskualdeko mugimendu feminista saretzea helburu du elkarte horrek. Eta gero ekonomia soziala eraldatzaia lantzen dugu, bere garaian azoka sozial bat egin genuen, gure kontsumo guztiak ba eraldatzaia diren proiektuekin ditugu, Izarkomekin, Goienerrekin eta beste. Eta azkenik ba orain garatuko den kultur sorkuntzarako proiektua faktoreari oso lotuta. Ez nago bereziki ondo azaltzen. Eta bueno, etorkizunari begira, bere garaian faktoriaren irekiera zen, jadanik irekita dago, denbora gordailu hori, pizka bat jendea, bazkideak eta herritarrak beraien denbora ekarpena gure proiektuetan egite albidetzaena, orain bazkide aktiboen figura albidetu dugu, eta dira urtean 20 orduko lan ekarpena egiteko presta duen pertsonak, nahi duten zereginen eta nahi duten momentuan, diru gordailuarena, eta importantea iruditzen zaigu ba, faktoria eraikitzeko erabili dugun diru guzti hori bezala, ba, gure bazkiden aurrezkien mailegu gisa jaso duguna, borondatezko kapital ekarpen bezala, hori garatzarena, baina kanpora begira eta eskualde garapenaren mesedetan jartzarena, pizka bat finantza erakunde bat, aurrezki kooperatiba bat sortzea, etxe bizitza eredu kooperatibo eta komunitarioak, zaztarena sustatzen gure eskualdean euskaratik eta euskaraz, eta gero lehenengo sektorearen sustapena, ez? Elikadura burujabetza lantzen dugu, baina ikusten dugu ba gure eskualdean ez dagoela nahikoa nekazari eta abeltzain printzipio agroekologikoetan lan egiten dutena. Eta gero faktoria espazio berrien sustapena, betidanik izan garelako oso eskualdeko proiektua, eta faktoria irekitzea erabaki genuenean, ba, claro, Laudion kokatu genuen, herrigunerik handienean, beti, ba, bueno, ez, laudiozentrismo asko egon den eskualde batean, eta nolabait, ba, eskualdeko beste herrietan, bestelako espazio eta dinamikak proposatzea planteatzen genuen, ez.
Eta perdi luzera, ba, hori gogoeta estrategiko berri bat, pizka bat, ba, bueno, ez, egin dugun ibilbidea, ba, gauza asko proiektatu genituenak lortu ditugu, beste asko bidean geratu zaizkigu, eta nola bait, ba, bueno, ez, ba, proiektu hoien artikulazio fasean nola egituratzen garen, ea kooperatiba txikietara jauzi egiten dugun, pizka bat, kooperatiba bakar bat izan behar, ama proiektu bakoitzak bere izaera izaten duen, da, bero, bueno, federazio moda, mota bat artikulatzen dugun edo, eta pizka bat sortutako proiektu hoiekin, ba, almen edo botere hori, pizka bat eskualdeko bizitza sozialean eragiteko erabiltza. Eta, bueno, hoiek ze, gaizki azalduak. Bale, mila esker gartzen, orain Walteri. Orain igual Peru zure txanda. Bueno, nik hain ondoz dut azalduko, hori hasieratik argutziko dut, oso ondo azaldu du, eta proiektua ere oso integrala faktoriakoa, eta aurkezpena ere gura beste erabatekoa izango da. Guk ondoen dakiguna azaltzen da egiten duguna, eta horretan zentratuko gara. Bai, saio hau prestatzen nahi zineten hau, ba, klabe batzuk edo pasazen izkiguten edo behintzat planteatu nahi diren galdera batzuk, eta igual, ba, galdera horien arira, ba, egokituko dut azalpenean egiten duguna. Baina, batez ere hori ze zentratuta, ba, egiten dugune horretan. Eta gainera orain ikusita gero adibidez faktoriaren aurkezpen hau, proiektu bezala ere hain helduta ez gaude, osea proiektu bezala gehiago gauden tokian ba, egin dugun dinamikak eraman gaituelako eta ez hainbeste ba, ez dakit, ibilbide estrategiko bat markatu dugulako aurretiaz. Gure egiteko modua eta izateko modua desberdina izan dalako hasieratik. Igual bai gaude momentu honetan eta azalpenean horren aipamen txiki bat ere ingo dudalako, ba, ez dakit, ba, ikuspegi estrategiko hori hartu nahian edo behintzat hori ordenatu dugu zerbait, baina errigora gehiago izan da, ba, bueno, sortu zen dinamika bat eta dinamika horrek ba, hartu duen bidean ba, nola moldatzen joan garen bai antolaketa bezala eta bai apur bat aurrera begira egin nahi genituen gauzei begira. Bueno, orduan, aberku 2012an antolatzen gara. Sortzeko moduak ere asko esaten du nola izan zen hau, hau da, 2012an bertan, ba, bueno, ba, errigora ja apur bat antolatu baino lehen, egon zen esperientzi bat, ba, bueno, jende batek egin zuena, jende bat esaten dut, ba, ezelako oso antolatu hau, udalbiltzatik sortutako ba, lurralde koesioaren inguruko proiektu batetik gelditzen zen jende batek, antolatu zuen kanpaina bat. Osea, hori egin zuen kanpaina hori zen Tuterako Argia ikastolaren egoera ekonomiko oso larria zen eta ba bururatu zitzaien gainera adineko jende bat zen, osea ja jubilatuen nolako kuadrilla bat zen eta ba egoera ekonomiko hori arintzeko eta egia da oso presente zeukaten lurralde koesioa eta Nafarroa hegoaldea Euskal Herriarekin lotzearena eta ba, pentsatu zuten egitea ba, Nafarroa hegoaldean oso berezkoa izanik hango baratzea edo hango produktuak eta bar ba, hango ekoizleren batzuekin zerbait hitz egin eta ba, egin gabon zazki izteloko zerbait eta ba, bueno,
horiek banatu Euskal Herrian eta hortik diru bat ateratzea. Eta ba, hori, ba oso modu voluntariosoan, baina egia da oso konpromiso eta militantza ditura handiarekin egin zuten, eta inolako ba, ez dakit, laguntza berezi gabe, behintzat laguntza egituratuak, ikastolak bai inplikatu ziren, baina bueno, ba, modu oso mugatuan ba, lortu zuten, ba, enaiz gogoratzen orain ez dakit, 50.000 € edo biltzea, eta ikusi zen, ba, bueno, jo, ba, rezeptibitate handia zegoela bai gaiarekiko, eta ez dakit, ba, ba, igual simbolikoki representatzen zuen horrekiko, eta bueno, horrekin topatu ziren. Horre egon ginen, gazteagoa ginenak batzuk laguntzen, segia da pentsatu eta hori dena egin zuen talde horrek, eta ziren, ba, hori, ba, gure nire gurasoen belaunaldiko jendea zen, eta gu sartu ginen batez ere laguntzera. Eta gero, ba, bueno, harreman horretatik bai, ba, bueno, ba, sensazio hauetatik proposamen bat egin genuen jende gazteagoak jende horrekin batera, jende horrekin batera, baina egia iniziatia bai izan zela jende gazteagoarena, ba, kanpaina hori egituratzeko, apur bat, ba, proiektu apur bat integralagoa egiteko, egonkorragoa egiteko, zentzu guztietan, bai antolaketaren ikuspuntutik, bai helburuen ikuspuntutik, eta bar. Eta horrela sortu zen. Sortu behar zen makinaria bat kanpainak kudeatzeko, horrek eskatzen duen komunikazio lan guztiarekin eta bar. Eta horretara mugatzen zen. De hecho, gainea sortu zenean, gogoratzen naiz, dokumentu asko ez genituen erabili, baina behintzat aurkezteko orduan zer zen hau eta hau misio ariketa bat behintzat egin genuen, eta hor irudikatzen zen, ba, 4-5 urtean, ba, baldintza sortuko zituen eragile bat izango zela. Eta eragilea baino gehiago askotan ekimenaz eta dinamikaz hitz egiten genuen. Egia argi zegoen egitura bat behar zela, baina batez ere baldintza sortu behar zirela gai proiektu horretan ikutzen ziren gai estrategikoen inguruan. Eta gero gai horietan badaudela eragile propioak, ba, baldintza horiek aprobetxatuko zituztena, ba, gauza desberdinak martxan ipintzeko. Eta hor guk aipatzen genuen hiru ardatz izan behar zituela egingo genuenak, edo gure lan esparruak hiru zirela. Alde batetik euskararena, beste alde batetik elikadura burujabetzarena, eta beste bat auzolanarena edo herrigintzarena. Eta orduan guk planteatzen genituen kanpainak hiru helburu horiek sustatzea zuela helburua. Horre egin genuena zen, egia da nahiko importantea izan zela, edo nahiko baldintzatu zuena geroko urteak bebai, eta bai garapena, eta bueno, ba, gaur egun errigora dena dela, bai ikusten zen argi, gainera esperientzia batetik entozelako, ba, lan egonkor bat edo lan profesional bat egon behar zela. Osa, evidentemente, oinarria jendearen parte hartzea eta lan militantea izango zela, baina hori orekatuta egon behar zela, ba, nahi bagenuen olako proiektu bat, olako kanpainak egingo zituen proiektu bat martxan ipini, ba, pertsona batzuk behintzat izan behar zutela baldintzak, beraien egunerokoa horretan zentratu alizateko. Eta ba hori, ba hausnarketa oso orokor eta oso intuitu horietatik eta egitura ez batetik azken finean, ze ba zegoen hori, ba lehen aipatutako kuadrilla hori eta laguntzen elkartu ginen beste gazteago batzuk, ba ez dakit, ba sei bat hilabetean edo egin genuena zen, ba hori, ba herrigora martxan ipini, ba horrek eskatzen zuen egitura, horrek eskatzen zuen apur bat aurrikuspenak egitea, eta bar, eta bar. Eta batez ere, euskararen inguruan eta elikadura burujabetzaren inguruan kanpaina horrek beharko zituen harremanak eta irizpide minimo batzuk eta apur bat ordenatzea izan zen
zeilabeteko lana. Eta horrekin heldu ginen lehenengo kanpainara, eta ezke gaina ibilbida ere horraino heltze zen, eta gertatu zena zen, ba, lehenengo kanpainan zen zela, ba, zenbakiak zuek ira bat egiteko, ba, gu pentsatzen genuen, helburua zen, ba, 4.000 bat kutxa banatzea, ba, ekonomikoki bideragarria izateko, hor sortzen zen ekarpen ekonomikoa, ba, ba, sanguratua izateko, ekoizleak ere, ba, hor ondo kokatzeko, eta, bueno, ba, ba, olako zerbait, eta atera ziren, ba, zari, ba, 9.000 edo, olako bat, oza, orduen topatu ginen derrepente, ba, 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 espero ez genuen neurriko, ba, harrerarekin. Eta, eta oso sobrela martxa, planteatu behar genuen, ba, horren jarraipena zer izango zen, edo urteroko zita bat izango zen, edo dena delakoa. Hor sartu ze, hor argi geneukan, kanpaina horrek mugak zituela, ba, oso kanpaina ondo adierazten zuen errigora zer zen, eta batez ere helburu hori, ba, baldintzak sortzekoa, eremu desberdinetako jendea mobilizatzea, Euskal Herriaren ideia, eta barro hori mugitzen zuela, baina egunerokora begira eta batez ere elikadura burujabetzaren ikuspuntutik oso hankamotz gelditzen zela. Eta hor sortu zen, ba, bigarren kanpaina urtean egin behar den egiten dugun bigarren kanpaina egiteko, ba, formulazioa. Ze ideia bai bat zegoen, baina formulatuta zegoen. Eta, ba, ba, dena apur bat sobrela martxa, ba, egituratu genuen bigarren kanpaina hori udaberrian egiten dena. Eta hor, batez ere, hor ez da ekarpen ekonomiko bat biltzen Euskal Gintzarako, hor egiten dena da, Nafarroa erditego aldeko produktuak eguneroko konsumoan sartzeko, ba, kanpainaren logika hori errepikatu. Eta jendeak egiten ditu eskaerak, ba, baina konsumorako. Eta beste volumen batzuetan, eta aukeratuta, eta barreta ez gabonei lotutako gabon zazkien eskema horretan. Eta hori, orainik esperimentalagoa zena guretzako konturatu ginen, ba, orainik ere potentzialia asko handiagoa zuela, zentzu askotan. Baina, bai jendearen harreraren ikuspuntutik, bai ekoizleen interesaren ikuspuntutik, bai euskararen ardatza ere, naiz eta ez egon diru bat, ez dakit nungo ikastolarako bideratzen dena, bigarren eskema horretan ere lantzeko, eta bar. Eta horrela oinarritu genuen errigora, oza, azkenean errigora hori da, bi kanpaina egiten dituen makinaria hori, eta logika horretan planteatu zuena eta sortu zuena. Eta hortik, eta hori 2013 izango zen, 2000 eta orain heldu garen honetara, nagusiki hori egin dugu. Eskema hori errepikatu, urtero errepikatu. Horren garapena izan da, apurua zaiatuko naiz azaltzen, kanpora begira eta barrura begira horren garapena zein izan den, segia da. Hori da, basikamente egiten duguna eta errepikatu duguna, baina garapen bat izan du, zentzu askotan. Orduan, kanpora begira, askuntza bat izan du. Eta gaina izan da kontinua. Eta guk uste genuenean, ba, hori zide, ba, ba, bueno, horrek eukiko zuela estankamentu bat, eta gero, ba, dinamika bezala, ba, segurazki, edo, berantza egingo zuela, edo ordezkatuko zela beste dinamika batekin, topatzen gara, oraindik ere, azten ari dela. Inkluso, COVID-aren azkenengo urte terdi honetan, gehiago hasi da. Osa, proportzioan lehen hasi dena baino, gehiago hasi da, kanpora begira. Zima, zenbakietara joan da, ez dut uste, orain horretan zentratzeak merezi duenik. Baina, esaten dugunean, astea da, eskatzen duen eta parte hartzen duen jendea, azken finean kanpainetan parte hartzen dute kutxak edo zazkiak edo olioak edo denalako eskatzen duen jendea, beste alde batetik ekoizleak, eta gero ba, hori guztia antolatzen duen voluntario edo herri edan antolatzen dena. Ba, hori den, ba, azten joan da.
Eta gero kanpora begira ere bai importantea dena da, eta igual gehiago esplikatzen duen bai momentu honetan nun gauden, eta bide horretan egia da hori egiten du errigora, baina bai sortu dira harreman asko, baldintza berri asko, eta harreman asko, eta inkluso proposamen konkretu asko. Ba, bai, ekoizleen partetik, ba, bueno, eskema horretatik kanpora ere atera daitezke produktuak, edo ateratzen diren produktuen inguruan lan ideologiko handiagoa egin daiteke, edo egin daiteke apostu bat produktu konkretu eta produzio eredu konkretu batzuen alde, eta bar, ba, ekoizleen mundutik etorri aldien proposamen guztiak. Eta gero ba euskalgintzaren aldetik ere ba mila historia etorri dira. Bai zonalde horretara zonalde horri begira, eta bai ba balkarlanean egin aldiren dinamika berriak, eta de hecho naiz da gauza puntual bat izan hemen ere ba bueno, beste batzuekin batera egotea guretzako bada beti ba ez dakit aukera berri bat edo elkarlan berri bat edo behintzat burua zabaltzeko eta ideia zabaltzeko aukera bat. Eta gero barrura begira, barrura begira, 10 urte hauetan hori izan da igual zailagoa, incluso zailagoa kanpora begirakoa baino barrura begirakoa hori izan da orekari eustea zailagoa. Guk komunitatea barrua esaten dugunean guk gure hori bai ja definitu dugu, baina hori definitu dugu esaten dudanean da igual orain, samar urte eta gero guretzako barrua edo gure komunitatean daude errigorako batzordekidea deitzen diogunak, azkenean da ba gota bost bat laguneko talde bat ba erabakigune nagusia osatzen duena, badauka bere egiturak eta bai, baina bueno, ez dut uste bain hori ere importantea denik, baina bueno, 25 bat laguneko ba batzordeki edo zuzendaritza talde bat badauka. Gero, 25 hoien artean momentu honetan 7 langilea gara. Osea, horretara dedikatzen gara. Bizibidez. Horretaz aparte dago, kanpainako momentuetan, kanpaina Euskal Herriko herri oso desberdinetan garatzen da, ba, bota 200 da, ez dakit, bai, 200, 300 bat herritan edo garatzen da, ba, herri horietako voluntarioak. Egia da, guk, bueno, sarekide izena ematen diegu, edo, bueno, horrela elkarru lertzen dugu behintzat, eta horre, ba, izango dira, ba, beste 300 bat lagun edo, orain ari gara hori ere, pentsatzen eta ordenatzen horrekiko helburu batzuk eta jartzen, baina bueno, importantea da gure komunitatearen oinarritako bat hori delako. Eta gero daude ekoizleak, 25 bat ekoizleek lan egiten dute. Mundu zabal bat da ekoizleena, konpromiso maila desberdinak eta realitate desberdinak eta bueno, kanpainetan ipintzen ditugun baldintzak betetzen dituzte, baina kanpainetan, hau da nahi dut esan, euskararekiko konpromiso batzu bat dituzte, momentuz kanpainetan dituzte. Ez du nahi izan konpromiso hori beraien beste aktibitateetan dituztenik. Igual batzu bai, beste batzuk ez denetik dago. Eta, bueno, irizpide batzu bai badaude hasieratik eta bueno, bai ekoizleen ba izaera, inguruarekiko duten loturarekin eta bar, baina bueno, konpromisoak egia da kanpainari begirakoa direla. Gero daude hiru eragile nagusi batez ere, gero beste eragile asko ere bai, baina ikastolen elkartea AEKA eta sortzen eta hiru eragile hoiekin kanpainak elkarlanean antolatzen ditugu. Ba, pisu berezia dute bai kanpainen antolaketan eta bai gero zonalde horretan dirua edo ekarpen ekonomikoa bideratzen denan martxan ipintzen diren proiektuak aukeratzerakoan. Eta gero daude ba eskaria egiten dutena, urtean behintzat bi aldiz eskaria egiten dutenak eta ba hor egituraketarik apenas dago horrekiko, baina bai identifikatuta daude eta bueno ba ez dakit ba 15.000 bat inguruan izaten dira Gabon kanpainan edori eta 7.000 inguru udaberrikoan. Eta ba bueno, ba guretzako behintzat naiz eta oraindik ez garen gai horrekiko lanketa edo antolaketa berezi bat egiten, bai bada gure komunitatea. Orduan izan hori da
gu. Eta horren 10 urteko garapena, ba, tensio askokoa eta ez da izan hain erreza gestionatzeko. Eta batez ere, tensio asko eraman da, egunerokoa hori eraman behar dutenak, langile taldeak. Azkenean, egunero horretan duten langilea dira. Eta orduan, ba, komunidade guzti horren oreka topatzean, ba neketzua izan da, inkluso momentu batzuetan apurtxo bat eraman ezin ere bai. Eta bueno, ja amaitzenko esaten ari zaizten ez, bi gauza bakarrik bai nahi nituen apur bat hemen aipatzen ziren klabeen inguruan. Alde batetik tokikotasunari eira, hori da modu informal horretan edo modu nazpilatu horretan azaldu dudana hori gara eta hori egiten dugu. Baina apur bat hemen landu nahi diren ardatzei begira tokikotasunaren inguruan bai gu nola kokatzen garen azaltzea apur bat igual bada importantea. Osea, de hecho, na etorri nahi zenean pentsatzen zuten tuteratik etorri nahi zena. Herrigoera tokikoa da, baina ez da tokikoa bakarrik. Tokikoa beste edo igual gehiago da Euskal Herri mailakoa, Hori gure kanpainak Euskal Herri guztian egiten dira. Eskatzaileak Euskal Herri guztian daude. Langileak gehienak Euskal Herriko beste lurraldetan gaude. Batzordekietan, ba zonalde horretakoak ba izango dira igual eren bat, ba beste bierenak beste toki batzuetakoak dira. Osea, Euskal Herriko dinamika bada herrigora. Eta horrek ez du esan nahi zentroa ez dagoenik Nafarroa erdita hegoaldean. Eta de hecho lehen aipatu duen bezala horrek Gartzenek aipatu duen bezala guk ere neurri batean heldu gara azkenengo bi urte hauetan zonalde hori apur bat asmatzera. Eta Ager eremua edo egitasmo baten inguruan ari gara Ager esaten duguna Nafarroa hegoaldea edo Ribera bakoitza zer ulertzen du. Batek ulertuko dut utera, beste batek ez dakin oraino, beste ez da, eta administratiboki ez dago ezer olako duta. Baina dinamika guzti hau bai dago horretara begira. Ba, azkenengo urte hauetan mapa hori ja markatu dugu eta guk Ager eremua deitzen dugun hori, ba, Garesti berako eremu hori da ardaz nagusi hau da. Hango realitate bati erantzun nazional bat ematen dion ekimen bat da gurea. Eta hango realitatea esaten dugunean batez ere zentratzen gara euskararen errealitatea eta lehenengo sektoraren errealitatea. Hori da errigorak egiten duena. Hango behar izan batzuei nazio mailako ikuspegitik erantzun praktiko bat ematearena. Eta orduan bai daukagu tokiko izaera hori, baina hori hainbeste edo gehiago nazio mailakoa. Eta gero japur bat epeluzera begira eta bai behintzat aipamen bat egitea, esan dizu esan bezala gurea gehiago izan da dinamika eta dinamika horretan ba, nola heldu garen orain arte. Baina justo ja pasan urtean guk ere hartu genuen tarte bat eta egin genuen hausnarketa estrategiko bat eta gu ere kokatu gara 2020-2023ko epealdian 2021-2023ko epealdian, hiru urteotako epealdian, ba errigora apur bat, ba berkokatzeko eta kanpainak egiten dituen makinaria bat izatetik, ba ikuspegi zabalago batetik eta iraunkorrago batetik, ba planteamentuak bai barnera begira eta bai kanpora begira, ba horretara begira bai jarri gara. Eta ba hori ze kanpainetako zereginaz aparte ba beste pare bat hiru proiektu ja martxan daude eta beste izaera batekin eta beste planteamendu batekin. Aitzorek izanik gai oroko jago bat aurkeztuko dugu da gehiago euskarak ipajaldean ze leku duen eta euskaraz ikasteko ze aukera baden ipajaldean eta aukera horiek dakartzaten oztopoak era aurkeztuko ditugu. Jakinez ikasleen 163%ak ipajaldean ez duela euskaraz osoki ikasteko aukerarik edo ez duela osoki euskaraz ikasten. Eta horrez gain ere aurkeztuko dugu MOLAK legea zer den
eta horrek sortu dituen gatazkak euskarari begira eta ikastolei begira. Eta bukatzeko azken urteetan eta bereziki aurten egin ditugun ekintzak eta eraman ditugun manifak eta hola aurkeztuko ditugu. Eta erronka, etorkizuneko erronkekin edo bukatuko dugu gure aurkezpena. Beraz, euskararen lekua aurkezteko iparraldean edo horrekin hasteko, nik aurkeztuko dizuet be euskara zikasteko zaukera bader iparraldean eta horrek ze oztopo ekartzen dituen. Hasteko ezagunena edo gehien entzuna den aukera sehaska da, ez dakit entzuna duzuen sehaska zer den, baina iparraldeko ikastolen federazio bat da, duela 50 urte inguru sortu zen federazioa, eta federazio horren helburua Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Siberuan diren aurren euskarazko hezkuntza segurtatzea da. 2019an 4.000 ikasle inguru kondatzen ziren, 32 ikastola, 5 kolegio eta lizeo batean banatuak. Zer da, sehaskak duen oztopo nagusia, ba, erakasleen kopuruarena. Jakin behar da, frantses legearen arabera, estatuak aurrezkuntzan emaiten duela erakasle bat, 20 ikaslerentzat, eta bigarren mailako hezkuntzan, kolegio eta lizeoan, 13 ikaslerentzat erakasle bat emaiten duela. Beraz, sehaskan zer gertatzen da, bat direla ikastola hainitz, egitipitan banatuak, eta gelak ez direla 20 ikaslera iristen gehienetan. Bat dira 15, ikasle, 10 batzutan, eta estatuak kondatzen ditu adibidez, leku batean bat direla 20 ikasle, orduan bi erakasle ezagiko ditu, 20 ikasle dintzat erakasle bat. Gauza da, behar ez direla, bi gela bat direla, ez dakit, agian lau, eta orduan erakasleak falta direla ikastoletan. Ez da aski erakasle gelaka, eta horrek arazoa sortzen du, ikastolainitz erakasle gabe direlako. Eta erakasle euskaldunak ere atxemaita aski komplikatua da oino gaur egun. Beraz, hori da sehaskak duen arazo handiena. Horrez gain bada ere murgiltze eredua deitzen den ekintza edo. Eta murgiltze eredua da eskola publikoan, beraz frantsesean, gela bat osoki euskaraz ezartzea eta ikasleek badute osoki euskaraz ikasteko aukera. Gaur egun hori ez da jase erabilia, esperimentu gisa kontsideratua da hori. Eta gela euskaldun bat sortzeko edo eskola publikoetan, behar da, eskolako zuzendaria ados izan, gurasoak ados izan, eta egi hortako udaletxea ere ados izan behar da. Eta behin hiru horiek ados direla, Bordaleko Akademiara igortzen da eskea, eta Bordaleko Akademiak onartu behar du gehela euskaldun bat sortzea eskolan. Horrek ze oztopo dakar, Bordaleko Akademiak hainitzetan ez ez jaiten duela. Eta hori gertatu zen duela gutxi hiriburun eskola batean ez ari nahi zuten murgiltze eredua eta gela euskaldun euskaraz gela bat. Eta gehienak inguruan ados ziren, baina Bordaleko Akademiak ezeztatu zuen eske hori. Eta hor sortu zen manifa bat, 10.000 pertsona ingururekin Baionan egin zen manifa. Hori salatzeko eta murgiltze eredu horren alde. Bestalde bada ere sail elebiduna iparraldean dela eskola publikoetan proposatzen den autu bat edo gurasoei proposamena egiten zaie eta ez da behartua gurasoen erabakia da haien aurrak sail elebidunan ezartzea edo ez. Eta sail elebidun hortan kurtsoen erdia euskaraz ikasten dute eta beste erdia frantsesez. Lehen eskola elebiduna 1983an sortu zen Saran. Eta gaur egun 6.000 ikasle baino gehiago sail elebidunean dira. 8.000 aurrezkuntzan eta 2.500 baino gehiago bigarren mailan. 124 ikastoletan, 15 kolegiotan eta 5 lizeotan proposatua da sail elebidun hori. Eta horrek ere oztopo batzuk ditu. Gehiena da euskararen garrantzia kentzen zaiola gero eta gehiago sail elebidunean. Adibidez, ikastoletan behartua da ordu kopurua erdi-erdi egitea, erdi euskaraz edo kurtsoen erdi euskaraz eta kurtsoen erdi frantsesez. Gero behin kolegioan sarturik kopuroiek apaltzen dira, badak kopuru gehiago frantsesez eta euskaraz gutxiago, adibidez.
bost kurtso euskaraz eta bost kurtso frantsesez egin ordez, egiten dira gian bi kurtso euskaraz eta zortzi kurtso frantsesez. Eta hortaz aparte, euskara hizkuntza minoritario bat da, hemen denek badakigu, eta ikasle horiek bereziki, euskara bakarrik gelan egiten dute gehienetan, etxan ez dutelako euskararik egiten, eta behin gelatik ateratzen direla eta leku etxortatik ateratzen direla frantsesez egiten dute. Orduan gehienetan ateratzen direlarik kalera eta ez dute maila aski elkarrezketa ahunt bat euskaraz egiteko. Eta horrek ere agian iduridu zenbakietan jende euskalduna initzua dela, baina ez da bortzaz kalitatezko euskara hor erakusten dena. Eta hori ere azpimarratzekoa da. Gero behin ikastoetatik eta ateraz, gehiago lizeoan, lanbide heziketa ere euskaraz proposatua da. Lanbide heziketa, badira BGEUN mila formakuntza baino gehiago Frantzian, lanbide heziketan. Eta maleruski bakarrik bi euskaraz proposatuak dira iparraldean, animazioa eta merkataritza. Joan ikasle gehienak, euskaraz ikasi nahi badute ere, behartuak dira frantses lizeo batera joaitera, frantsesez egitea behartuak direlako ikasle horiek adibidez. Piskat pertsonal lan txartu zen anaia lanbidezik eta ikasten ari da eta behartu izan da lizeo frantses batera joaitera, etzelako berak egin nahi zuena euskaraz etxeparen. Eta adibidez guk etxan euskaraz egiten dugu, baina bada jende hainitz etxan ez duena euskaraz egiten. Joan agian nera nahiak ez du galduko euskararekin aheman hori, baina jende hainitzek galtzen du euskararekiko aheman hori, ez duelako euskaraz ikasteko paradarik Ipar Euskalegian. Eta goi mailako ikasketak ere badira, nahiz eta biziki apalak diren, kopuru biziki apala den, eta bino gutxiago euskaraz. Euskaraz formazio bakar bat proposatua da Ipar Euskalegian, dela Euskal Fakultatea. Euskal Fakultateaz aparte ez da beste ikasketarik goi mailakoa euskaraz egin daitekeena. Eta orduan ikaslek euskaraz segitu nahi badute duten aukera bakarra EHUn sartzea da. Baina hor ere arazoak sortzen dira alde batetik, jende hainitzek ez dakielako espainolez mintzatzen, eta horrek gibeltasun bat sortzen du, nahiz eta euskalegia den bortzaz kanpoan edo espainola ez jakiteak ez du segurtasunik emaiten, eta bizitzak espainolik gabe edo atzegitar hizkuntz batekin edo ez da bortzaz lagungarri. Eta hortaz aparte, sartzeko Euskal Unibertsitateetan ere aski zaila da Iparraldekoa izanki, konbalidazio arazoak eta bat direlako, beti bada deskalazioa, ez dakitzer, azterketekin, eta badira amalauen gain, eta guk ogoien gain ditugunotak, beraz bat dira konbalidatu, ez dakitzer, puntuak gehitu, eta ez da beti evidentea. Beraz, euskaraz egiteko hola goi mailako ikasketak biziki komplikatua da, biziki jende gutik egiten du euskaraz. Nik adibidez ez dut euskaraz eginen, ez dut euskaraz segituko. Eta aurten edo ez, egoera honetan edo berri garrantzitsu bat etorri zen Molak legearekin eta historikoa izan zena. Molak legea izan zen, ba, diputatu bretoi batek proposatutako lege proposamen bat, ez, frantsese senatuan onartu zen, eta ondoren frantsese asamblea nazionalera pasa zen, eta onartu egin zen, ez, gobernua kontra egonda ere, eta hezkuntza ministeritza bereziki kontra egonda ere, lege proposamena onartu zen diputatuen gehiengoarekin, eta ja, 15 egun ematen ziren, ba, lege hori plantan emateko, ez. Zer suposatzen zuen lege horrek? Ba, batez ere hezkuntza esparruan suposatzen zuen murgiltze eredua frantses hezkuntza kodean sartzea. Eta orduan babes eta oinarri legal bat ematea murgiltze ereduari, ez? Eta horrek albidetuko luke, ba, publikoan ja sistematikoki murgiltze eredu klaseak ez irekitzea eta ez egotzea, ba, hori eskaeraren zain eta askotan ba eskaera, ez, ukatua izatea. Eta honek zehazkari dagokionean edo suposatuko luke ikastolak diru publikoarekin laguntzeko bak ate bat irekitzen zen, ez? Demagun, herri batean ez balego publikoan murgiltze eredu klaserik eta ez bazen eskaintzen euskarazko irakaskuntzarik, bertako udaletxea derrigortua egongo zen ikastolari diru publikoa ematea ikastolak zerbitzu hori eskaintzen duelako, ez? Orduan, hau historikotzat jotzen, ez? Eta benetan, ba, zirrara eragin zuen zen, oain arte, ba, ez, pentsatzina zen horrelako, ez? Kontu bat. Ze gertatu zen? Ba, 15 egun zeudela lege hori ba plantan jartzeko eta 14. egunean Macron, bueno, lehendakariaren taldeko 61 parlamentarik elegitea aurkeztu zuten,
Konstituzio Kontseiluan esaten ba inkonstituzionala zela hori, eta ba gero ebazpena atera zuen Konstituzio Kontseiluak eta esan zuen ba baietz hezkuntzari zegozkion, ez, artikulu hoiek ez zirela konstituzionalak, ba frantsese konstituzioaren bigarren artikulua diolako frantsesa dela errepublikako hizkuntza bakarra, ez? Eta orduan ba artikulu horrekin ba ez zela konstituzionala murgiltze eredua. Orduan honek suposatzen du ba plantan jarriko bazen ebazpen hori publikoan ezingo litzatekeela, ba klaseak, murgiltze klaseak irekitzen jarraitu eta ikastolentzat ere ba diru publikoa jasotzeko ba zailtasun handiagoak, ez? Orduan ba horrek haserre handia sortu zuen, gero azalduko dugu horrek ze golde ekarri zuen Ipar Euskal Herrian, eta orain ba ikusteke dago ea gobernuak aplikatzen duen ebazpen hori ala ez. Ta Jakin behar da euskara Iparraldean ez dela oraino ofiziala. Orduan bortxa zaitzolek esplikatu den bezala, eta horrek gatazkain itxortzen ditu, eta horri kontra egiteko edo piskat jendea jendakola irautza antzeko bat sortu du azken urteetan. Ese aska duela 50 urte sortu zen, eta horretik aintzina hainbat aldaketa egin dira onera. Iparraldeak euskaldun kopurua hainitz, kopuruan hainitz handitu da, eta hori Jakin behar dela urtantzak egin diren ekintzei esker, egin diren manifestaldi guztiei esker, gosek jebei esker, urtero antolatzen den Egi Urratsari esker. Egi Urrats, ez dakit entzuna duzen, ikastoleketan antolatzen duten pesta bat urtero ikastolak diruztatzeko, ez duelako estatuak laguntzen. Eta gure orain aurten egin diren ekintzak eta esplikatuko ditugu orain, baina konduan Jakin behar da ez girela ez erezetik joaiten, badela lana gibeletik, eta guk piskatu jen segida hartu dugula aurten, eta ez girela zerotik hasi. Bai, ba aurten euskalgintzak Ipar Euskal Herrian edo ba borroka asko eraman ditu aurrera, eta nik uste dut hor kokatzen dela ere ba guk eraman ditugun dinamikak. Aipatzeko hola hiru, ez? Lena molak legea edo atzera bota zutenean eman zen herri erantzuna, zen hori da hitza, herri erantzuna. Kontseilu Konstituzionalak atzera bota zuenean hori, urrengo astean hori manifestazio bat antolatu zen 10.000 pertsonatik gora elkartu ginen Baionako kaleetan euskarazko irakaskuntzako hiru sareetako hezkuntza komunitateak elkarrekin atea ginen kalera, Xehaskakoak, katoliko, ez, elebidunekoak eta publikokoak, autetxien Ipar Euskal Herriko gehiengo politiko handi baten gehiengoaren babesarekin eta hor, ez, eman zitzaion herri erantzun bat gai honi, baino ez zen lortu, oraindik ez da lortu, ez, hori konpontzea eta borroka jarraitzen du, ez. Ikastetxe batzuk eskatu zuten murgiltze eredua plantan jartzeko aukera, ez hitzaien erantzun, gero hiru eskola publiko okupatu zituzten eta eskola katoliko bat, ez, ba aldarrikatzeko, ba hori, ba urrengo ikasturtean ere murgiltze ereduan ireki nahi zituztela, ez. Orduan ba orain ba borroka hori oraindik hortxe dago. Beste borroka handia azterketak euskaraz pasatzearen alde abiatutakoa izan da. Ba badirelako urte luzeak, ba guk adibidez honek eta biok ba brebeta zientziak euskaraz idatzi genuen eta ba atera genuen ba 250ren gain horrelako nota bakarrik zuzendu zizkiguten zenbakiak zientzietan, ez, hitzak ere ez dituzten kontuan hartzen, ba euskaraz idatzi genitulako, ez? Eta ba bueno, bada zapalkuntza bat urte askoz luzatu dena, ez? Brebetan zientziak frantsesez egin behar ditugu, basoan espezialitateak, ahozko handia, zientziak, ez, filosofia frantsesez egin behar ditugu ere, eta hor, ba, erabaki zen aurten, ba, borroka honetan ere, ba, jauzi bat ematea, ez, ba, delako garaia, ez, ba, aldaketa bat emateko. Orduan, hasi zen mugimendu bat, irakasleak uko egin zioten, Xehaskako irakasleak brebetako azterketa zuzentzeari, zeren beraiek deituak dira ere hezkuntza, ez, ministeritzatik zuzendu barrituzte kopia batzuk eta uko egin zioten, ez, ba, ez, desobedientzia ekintza bezala eta azterketak euskaraz pasa behar zirela aldarrikatzeko. Eta gero, ba, brebetako azterketak direla, ba, bueno, 13 urterekin edo egiten diren azterketa batzuk lizeora pasatzeko, horri ikasleak ere euskaraz erantzun zuten eta kopiak bildu zituzten kolegio batean, ez, Donapaleuko Amikuze kolegioan. Eta orduan hor okupazio bat egin zen hiru egunekoa. Kalkulatzen zelako, ba, hiru egun horietako batean etorriko zirela Bordeleko Akademiatik kopiak hartzera, Bordalera eramateko eta han zuzentzeko frantsesez, ez? Orduan hiru egunez kolegioa okupatu genuen, ba aldarrikatzeko edo ba kopia horiek hemen gelditzegu eta irakasleak hortu denak prest zeudela kopia horiek antxe bertan euskaraz zuzentzeko, ez? Eta ez zirela Bordalera joan behar frantsesez zuzenduak izan, ez? Izateko.
Orduan, hori, okupazio hori bukatu zenean manifestazio bat egin zen ere, 1500 pertsonatik gora elkartu ziren Donapaleun, eta orduan, ez, hor pixkat azterketak euskaraz pasatzean aldeko mugimendua ere, ba, aurten, ba, hori, beste maila bat hartu du. Orduan, hor guztia, ba, gu lizeoan, ba, bai ikasle asanbladan, eta, ba, ikusten genuen, ba, pixkat zirrara zeren nola ari ziren borrokapila bat pizten, eta guk ikasle bezala ere, ba, bagenuela hortan, ba, ekarpena egiteko gogoa edo, ba, bagenitulako, ez, bueno, hori. Eta orduan abiatu genuen dinamika bat euskaraz ikasi eta bizi lelopean, ba, ikusten genuelako euskaraz ikasteko eta bizitzeko kriston oztopoa genituela egunerokoan, eta ikusten genuelako ba, guk ikastolan sartzean egin genuen autu hori ezin genuela bururaino eraman, ez? Eta txikitatik entzun genituela ba, hori, sehaskari eman beharreko postuen inguruko eztabaidak, txikitatik ba, euskaraz ikasi eta gero azterketa ba, frantsesez egitera behartua geundelak, eta bueno, ba, pixkat baski genuela ere, eta guk erabaki genuela, ba, hori, gure autua zela euskaraz ikaste, eta hori bururaino eraman nahi genuela. Eta, ba, hori, ba, pixka bat erabaki genuen hor, guk ere, ba, borrokan astea, ba, ikusten genuelako, ba, orain arte genuen guztia ere, ba, Ipar Euskal Herrian ehundaka euskaltzaleren lanari esker genuela, eta orain, ba, ikasleei, eta ez, gazte hori ere, ba, ba, gure erronka zela, ba, lekukoa hartzea, ez. Orduan, mobilizazio bat deitu genuen, eta ikasle greba bat, maiatzako 21 erako, eta hasi ginen ba lizeoan ba agitazioan eta ba hasi egin genitun bertso saioak, kontzertu akustikoak, hasi ginen ba mezuak zabaltzen, ez, sustengo mezuak etortzen zitzaizkigunak ba eragile euskaltzaletatik, lizeoko irakasletatik, ikasletatik, ba publikokoak, lizeokoak, ez, eta hasi ginen lekukotzak biltzen ere eta bueno, sortu zen girotxo bat edo, ez, lizeoan. Eta gero 70 lekukotza bildu ziren, 70 bat ikasleenak ba euskaraz ikasi eta bizitzeko zituzten trabak idazten zituztenak, eta orduan genitun 70 lekukotza horiek teniseko pilotetan sartu banan-banan, eta gero greba egin genuenan edo ba hori lizoa istea lortu genuen eta abiatu ginen dena suprefekturara, dela ba estatuaren ordezkaritza, ez, Ipar Euskal Herrian, Baionan, eta han ba han aurrean egin genuen ba hori moztu ekitaldia, eta gero pilotak edo suprefekturako teilatura bota genituen, ez, ba beraien ardura delako ba euskaraz ikasi eta bizitzeko eskubidea, ez, bermatzea ere bai. Orduan hori, ekimen hori egin genuen eta bueno, guretzat oso ongi atera zen ere, 200 pertsonatik gora parte hartu zuten eta gure ikastetxa hori 300 piko pertsona ditu eta gainera gela batzuk konfinatuta zeuden edo. Orduan hori, erantzun, ba ez, handia eman zitzaion greba horri. Eta gero, ba baixoa etorri hala, ikusi genuen ba zerbait egin algenuela ere, ba filosofiako baixoa batez ere frantsesez pasabar genuela, ez? Orduan ikusi genuen aukera bat zegoela hor, ba eztabaida hau gizartean zabaltzeko eta ekimen bat pentsatu genuen ere bai modu batean behartzeko estatuari ere erantzun bat ematea, ez? Betidanik ba egin delako urtero elgarretaratze bat edo baixo garaian, baina bueno, estatuak beti ba paso egiten duelako eta orduan erabaki genuen ba kopiak euskaraz itzultzea eta hola ba behartzeko ere bai ba estatua edo zuzentzaileak ba erantzun bat ematera, ez? Orduan, desobedientzia ekimen hori egin genuen bukaeran, 40 bat ikaslek itzuli genuen filosofia azterketako kopia euskaraz, esan beharra da, bueno, aurten berezia zela, ez, ba, pixua galdu zuelako azterketa horrek, ba, COVID-aren, bueno, neurrien gatik, ez, orduan, euskaraz erantzun genuen, eta ez zitzaizkigun gehien hori zuzendu, gehienak, ba, hori, suspentxo badatera genuen, eta gainera, ba, oharrak ere, ba, unekari jarri zioten, hori, jartzen ziotela 60 gain gastatutako tintagatik, neri oharra ba, jartzen ziotela 6-20 gain ekimen hori ba, politikoa zelako, bueno, ez izkiuten zuzendu, baino bati zuzendu zioten, eta euskaraz, ez? Eta orduan, 12 eta zuen 20 gain, eta, bueno, gobarretuta galitu ginen, orduan, hori, ez, ni uste ekimen horrekin, ba, lortu zela edo, ez da bai dago, ba, berriz mai gainean jartzea, eta, bueno, zirrikitu hori irekitzea, eta oraindik ba badago lana, ez? Ba urrengo urtean berriz frantsesez pasabarko delako. Orduan hori lizoan egin duguna edo. Ta beraz pixkat bukatzen joiteko edo Ipar Euskal Herrian ba euskaraz ikusi dugu bat dela aukerak edo euskaraz ikasteko. Baina hala ere aukera horiek oztopoz beteak dira oraino gaur egun eta ikusi dugu bezala ikasle gehienek ez dute ikasketa osoak euskaraz bukatzeko aukerarik. Euskara utxean bukatzeak kasik ezinezkoa da, bino gaur egun Ipar Euskal Herrian. Eta ez gira bakarrak Frantzia mailean arazo hori dugunak. Kortxika eta Breta inean adibidez hizkuntza minoritarioa duten ez ere arazo berdinak pairatu behar dituzte. Eta eraso berdinak jasotzen dituzte frantses estatuaren gandik eta bar.
Beraz, guk gu hartzen gira eta nahi ditugun lorpenak eta ba, gure inean edo emeki bojokatuz lortuko ditugula, dibidez, aitzolek aipatu den bezala, eka inean pasaginon filosofiako azterketa bezala, edo manif, egin diren manifak eta antolatuz, eta hola lortuko dugula emeki bajoa estatua idaz oartaraz, estatua ean oartzen den edo, eta hori, horiki, alba. Eta erronkak edo, ba, egia da azken urteetan edo euskaldunen odoluzte hori ba, buelta eman zaiola, eta hortan gakoa hezkuntza da, hezkuntzan eman diren aurrera pausoak, eta baino egia da ere badagola horrozu, bueno, badagola arazo bat ez, dela frantxiz estatutik ere Ipar Euskal Herrira jende asko eta asko datorrela urtero, eta orduan ba ez da nahikoa hezkuntzarekin ez, beste neurri batzu behar dira, eta euskara jauzi eman behar du ez Ipar Euskal Herrian. Hezkuntzan bai, zabaldu behar da, eta ikastoletatik ere jauzi eman, publikoan handitu behar da eskaintza, elebidunean ere biderkatu behar da, lanbide ziketan eta goi mailako ikasketan ere ba, euskara sartzeko pausuak eman behar, ez, eman behar dira, eta ba, gero ba, bai, bueno, iniziatiba eta politika publiko ere bai ausartagoak behar dira, euskararen presentzia eta euskararen onarpena gizartean handitzeko ipar Euskal Herrian, ez? Eta hortarako zein da bidea edo, ba, bueno, nik esan nuke herri frente bat osatzea, ez? Eta erantzun zabal bat ematea, eta adibide gisa hartuz, ba, molak legea atzera bota zutenean eman zen erantzuna, ez? Zen hor, ba hori, atera ginen, 10.000 Baionako kaleetara, ez bakarrik betidanik ikastoletan militantea garena, baizik eta jendartearen gehiengo bat zegon hor ordezkatua, Ipar Euskal Herriko hautetxien gehiengo batekin, eta hor eman zen mezua kanpora begira zen, Parisen, zentralismo eta ez, itxikeriaren aurrean herri bat zegoela, ez? Eta nik uste dute, bueno, hori dela bidea saiatzen, ba, herri erantzun bat ematea gai honi, eta horrela, ba, lortuko ditugula pixkanaka ere, ba, eskubideak irabazten. Eta herri erantzun hori ikusirik, eta gu, Ipar Euskal Herriko Euskaldun, eta Etxepareko Lizeoko ikasle izanik, babes handia senditu ginuen, bai ekintzak antolatzeko momentuan, bai aintzina eramaiteko momentuan, bai itzorek esplikatu bezala, egi mugimendu hori sortu baitzen, eta Boksatz Euskalduna etzen jendea ere atera baitzen kajiketara manifestatzera, eta hola, eta erakutsi zen, Ipar Euskal Herria osatu ginuela, eta ez bakarrik Saskako laukatuk osatu ginuela zen zinez, Ipar Euskal Herria Frantziaren aurka edo. Eta hortaz aparte ere jaso genituen lekukotasun batzuk, adibidez, jaso ginen lekukotasun bat, zela lehen ikastoletako, lehen erakasletariko batek igorria, janez unkitua zela eta sustengatzen zuela, gure ideiak sustengatzen zituela, gure ekimenak sustengatzen zituela, eta gu zorion dut pixkate janez bideonean ginela, eta bere laguntza ginuela, eta horako mezu txipiek ere gure gan eragina dute, eta horrek egiten dugunari sustuzga jantzia emaiten dio, ez gira debaldetan hau egitenari, eta hainitz motibatzen gaitu ikusta hola jendeak kajiketan eta iraganeko hola bujokatu den jendea eta guri sustengoa emaiten eta egiten duguna egiten segitzeko indaja emaiten digu eta gero eta segurtasun handiagoarekin eta ikusiko hemen dikute batzutara zertan den egoera. Ieska, jentzutagatik. Ieska, jonek eta izko.